Nerabe hizkuntzako zerbitzu berri honi idekiera formala edo ematean olabe. Eta ba, pixka bat komentatzea bainetik gan, nerabe izan den prozesoa, ez? Ezen berra dago prozeso luzea izan dela. Bueno, txunez, bihurtetako lana egon da prozeso luzea honetan. Batez ere bukaeran igual gehiago luzatu gara lokalaren prestakuntzan. Batez ere aipatuko nuke parte hartze prozeso batean bitartez eginiko proiektu bat edo definitu dela proiektua. Zinetan garrantzitsua izan da nerabeen beraien parte hartzea, ez? Hemen batzuk bat zaudete, zuek ezagutuko zenuten prozesua zehatzago, azkenen parte hartze dezu izan zutelako. Baina, esan beharra dukeguna da, urritxu zumarralako, irureundik gorako nerabek parte hartu dutela la historio guzti honetan. Helburua da, ba, bueno, zerbitzu ezitzaile bat izatea, eta nolabait, ba, isi aldian eta bar, ba, bueno, nolabait, ba, zuek zehaztea nolako isi aldian nahi dezuten, zuek ere planteatzea gauzak, eta horretarako, ba, bueno, udalek egiten duguna da, nolabait, tresna batzu jarri zuen esko. Ez kasu batan, ba, lokal bat. Diputazioarekin eta harremanetan jarrita gero, akordatzen naiz lehenengo bilera haiek, Zumarragako kulturetxean, eta geroztikan bai ibilbide handia eman da, bi urtetako ibilbidea izan da, eta azken finean, bueno, emaitza hauek izan ditugu, ez? Esan gure txua da eta nabarmentzekoa da nerabeak parte hartze izugarri izan dute 324 uste izan dira parte hartutako nerabeak. Horietatik lan 173 uste nesak izan direla, mutilak baino gehiago. Eta, bueno, pues, bueno, datu bezala, baina bueno, esan gure txua gara ez. Parte hartu izan duten eragile ezberdina bai gurasoak eta baita ere karrika elkarteare izan dugu, pixkate pultsua hartzeko, ez? Azken finean, pues, bueno, gaur da honelako, bueno, inaugurazio ofiziala emateko aukera izan dugu eta hortarako elkartu dira, baino beti ere pentsatuz, kasu honetan eta Gorkak ondo esan duen bezala, azken finean nerabeen artekok 12, 13 eta 17 arte bitarteko hoien urte bitarte horietan nerabeen arteko, bueno, erlazioak, harremanak, egunerakoak eta, bueno, pixkat hori ustartu alizateko, azken finean lokal fisiko bat behartzala eta bueno, Gaztebidean lokal bera gaur inauguratuko dugu, ez. Bideokonsola, futbolina, bimbona pixka da, bueno, ba, mugimendu gehiago eskatzen duten jokuak balde honetan daude. Bueno, gu ere bereziki eskertu nahi dugu, beraiei gabe ba, guzti hau ezingo gendulako egin, ez? Eta bueno, ba igual guztien artean, bi aipatuko nituzke, alde batetik Mirian, Andonikin batera, Andoni ezin izan da etorri, baina esan beraiek diela logoa egin dutenak, eta gero igual ere Leire ba, izan zalako lehenengo nerabea lagundu ziguna ba, dena martxan jartzen, eta tuentia pixka bat antolatzen. Segurazki gu bakarrik ba, oso saia izango egin dutelako. Momenturen baten, areto osoa behar bada zerbaitetarako, ba, errez izateko mugitzeko. Bi ezitzaie egongo dira, eta bueno, lantaldea izango da hiru ezitzaile eta gero karretako bi teknikari. Gehien bat egongo dira Ainhoa eta Aritz, baina ordutegia oso zabala danez, ze irikita dago asteartetik igandera, ba txandakatzeko eta horrela, ba bueno, hirugarren pertsona bat eta orduko no, ba txandak pixka antolatzeko. Ze bueno, nerabek ere eskatu zuten
ordutegi zabala izatea, konexioa daukate eta ideia da, bueno, daude horrela jarrita eta ez pareten kontra, ez da pareten kontra toki gutxigo erabili, ba, bueno, horrela beraien artean ere, ba, bai jokuk egiteko edo hitzegi egiteko aukera izateko. Sistema ekologikoa da, zoruan zoru radiantea edo dauka, eta kalderak peleta behar du ba, berotzeko. Taller honek agian daukan berezitasuna, bai balbidia alde batetik aukera ematen dula izteko ate hori, orduan independiente gelditzen da, orduan aurrera berira denborarekin, bueno, pues agian talde txoren bat aukera izango du, zarrera ere badauka hemendik, orduan bueno, ba, gela hau bakarrik erabiltzeko aukera izango dugu denok. Lanak egiteko, beraiek egoteko, pelikularen bat ikusteko, eta gero sukaldea. Eta sukaldea esan jarri dela prozesu parte hartzailean nerabek eskatutako gauza bat, pasala bak sukalde izatea eta sukaldaritza ikastaroa.